Bai. Ez que nengoan baino lazen. Ni neu bai. Beno, kaixo guztiek, eskerrik asko etortzagatik. Gaurko emakumeak eta igeriketa hitzaldia aurkezle bezala eta gonbidatuei galderak egiten. Igor Rodríguez Urrutxi izango dugu. Igor Rodarrako igerilari erreferentea da, Markinako Atxondo igeriketa taldeko entrenatzailea, eta Getaria Zarautzitxa zeharkatia 25 bider baino gehiagotan burutu duen bakarmentarikoa. Horrez gain, eskerrik asko eman nahi genion Lore Bengoetxeari, gaurkoan ezin izan da gurekin egon, baina hitzaldiaren antolakuntzarekin lagundu du eta bera gabe hau dena ezen posible izango. Horre, besterik gabe, txalo gara bezaz. Bueno, egunon, ni Igorna, eta, bueno, zigorrek dituzten ia animako betxan hoxe elkarrizketi bideratzeta, eta, bueno, inkonsientemente bai izan dezan, eta amena marra izartute ezkerrak egonek bixak izatutitxua zen, da, bueno, ia zelan duten da. Eta, bueno, azteko, isebez, Igor Rukiri eta Aduna Odiola. Bixak igerilatxak, ondarroko igeritaldine bilitxak, eta galderi, azteko zeintzu zaze, ze etxezue, zelan operatzen duen igeriketi zegoen kirur module, mozin, gero zartu dugu egitxo bat da, bale? Bueno, ni joan nahi, batzuk ezatzea zurea. Beste batzuk ibar ezagutuko jazue, zegoen da parat urte zaldepen egin praktiketan, korruptezkuntzako irakasle bezala. Jokin Arrazategin, eta, bueno, Ibarrak esan duen bezala, beti danikan igerixan ibili nahi, klub ezberdinetan, eta, bueno, gero nire igereketa ibilbidea jaunera manion ikasketan zentratzeko, eta gaur egun, igerilari ez, baina igeriketa entrenatzaile bezala nabil, ondare igeritaldean. Egunon, ni Aduna naz, ni joak baino 20 urte zarragoana, beste belaunaldi bateko. Neu igeritalde nitxan, igeilaxi igeritalde nazen nitxan, 9 urteaz. Eta 19 urte arte, 20 urte arte izan nitxan igeilaxi lan aktibo, ondarrok igeritaldi. Hor urte batzuk gero nengo du berba kanpoak nitxan entrenatea, eta zegoen sasoiaz, itxi gora bera. Gero kirol ezberdinak egin du, baina ez kirol bat entrenatzen bakarrik kirol batean bideratute. Eta gero ikasketak egin eman kirola zer ikusi dakarrenak, eta gaur egunin irakaslena hezkuntza eta kirol fakultari. Bale, eta ja sakontzen juteko, zelan hasi zinen, zenbat urte, ondarro igeritaldi sortute hor, zeintzuk izan zeuen entrenatzailik, zeintzuk zeuen esperientzixak, umeunik zinen, ni abordatena bat jadunaz, Ibarre zenitxan egon, ez da gerta, baina bai zazoi baten gerta, ez da ondarroko igeritaldeko laguntzaile izati, entrenatzaile modure, eta jute ginen gozero zazpitxeretako, zazpidetako gaurko jarraitzen dabe, eta han egitxe ginen entrenaten, zelako esperientzixu mugume zinen, Aduna? Bai, gaztetxo ginen, da, bueno, hemen zazen batzuk dute zazen. Bueno, ez dakagu piztina eder bat, oso txikixe da, eta orduan horrek ez dago moten aukerak, igeritalde batek, birramen baldintzak, ez dakauz. Orduan aukeri zein dela goxik ikuti entrenatea. Eta hor jute ginen. Jute ginen eskolan gabizenin, LH-en gabizenin. Bai, batzuk etxasun moru. Bai, bastakik, baina lau bosgarren mailatik edo goxitan jute ginen, entrena, pixka, eta gero aktibo eskola. Egixe da, bai, alde batetik eguneaztasune oso energisa honaz, eta egunea juten dela martxea dute, baina, bueno,
ez da alako bezaren guk. Ni geritaldia sortu tegoela zenitxan, Elena Fernandezek sortu gurasun, berak eukiban iniziatibite gurasun lagundute, eta Elena Fernandez bat, gero burgoa Edurne eta Arantza Arantza esatzen zuen kirol, arlun, korrikalaxak, emakumietan didakar, Edurne hon gaina ondarrun dakau futbol mundu, beti egizan, gaina ondarrun dakau, Igor, horreti hasien imotzen egeritaldiai, esan erraza entrenadori topati, eta zeur emozen zen, guk bigen mindarra horri gaxe bizkak aurra goteko. Bueno, nik zuk esan dezun bat ere esan neuki. Nik jarraitxuna, gaur egun gunean jarraitu nire berdina. Kursiketan hasi, gero bide eskola pasau, lehen hezkuntzan jarraitzen hau izatak entrenatzen, zuek bezala. Eta, gero nik DBH bateak aguanta honan ondarron, eta gero ja beste talde bateak pasau nintzen. Eta nire entrenatzaileak ondarron izan ziren Maite gaur egun Maite García, gaur egun bere alaba da nire ikasle. Eta gero Joan katalana. Eta gehixen bat horretxe gorate ditut, nire momentu importantianetan gurako binitxun entrenadore zela. Eta horretxe. Bai esan, zazoi baten Elena izan zen Eleragoko entrenatzaile eta izan zen gauza barri bat, ondarro baten txako, kirolde gixe gorduntxe denpora egitxea zitxe eguan, kirolo barri zezan, bera Elena zen igerilaxe eta zelan filosofisa bat egin iban igerietaku eta gertazan oso emaitzak izan zinela impresionantik. Ze egon zen zazoi bat, urtemen lau bost igerilarik mundu mailako Euskal Herriko mailakuk, Espainiko mailakuk, Europa mailan denporak lortu benak, markak lortu benak. Gaur egon zin, Jon Iriondo gaur egun aktibo jarraitzen daue, Arrauni jarraitzen dago, Horixoko erramolaxera, Aitor Burgoa, marka batzuk egin gaur egun 14 urte beragia berroi soledarik gorau. Bai, bagexa, 45 urte dauke, eta 14 urte baz egin marka batzuk ondietan inok ez dago bat indu edo supera ez, handaz, behar ginen duti, Mikel Iriondo gaur egun jarraitzen dago eta munduko rekorrak egiten dabil, master kategorixan, gehitxoko taldia zabilia entrenaten, eta danan tartin aduna. Izan zen, generazio bat, kanpoa junzin, alto rendimientoko zentro eta gune izan zin, eta hantxe, beste esperientzio batzuk zixamen aduna. Zelanik izan zen hori, ondarru talde txikixe izatetik, talde handi batea juti, ze aldaketa? Nik unitzen orduan sarturtzen egon, gero gazte izan pasaginan, eta unitzen zeuek ontsa datorren kurtzun juti modu. Orduan gu institutura orduan txikote ginen, zuek ondelatxe jure zuzea, zeuek datorren ikasturtin juti modu. Igeri talde guzti etxen eban izaten, baina entrena etxen genuen klub ezberdinetako batea, Ankarreaz. Orduan jute ginen Domeka iluntzin, eta baixako iluntzin edo zapato gozin etxen genuen buelta. Ilusini betetazuz eta egin etxezu guztaten atzu dago, baina umetxu ginen eta erraza ez da eguneroko. Gogu dakazu pozik etxezu, hoxe nahizu, baina gogorra da. Gogorra da, laguna falta motetezulako, natxean beste lagun batzuk eduki, lagunak, etxi, familixi, tranquiloti, da gero, inbeste ordu piztina horron, piztina gimnasixu. Egunik 5 ordu eta erdi edo, goiz atzalde, eta ikasketak, egun batzutan, etxen danean, asko. Bitxiago eta gexago etxen danean. Estilo diferenteko xakeriak bueno, baina gogorra da. Aldatu goreuke? Ez. Hori nahi dut esan.
Guk entrenadoren gogorrak, baina izan egin zuen, eta guk inguru egoki bat egin pertsona moru nezten eta azten juteko bai. Baina izaten duenin ez da junde, birde laguntzan dixen horrenan ingurukune, ez da erraza. Horratxik esan dut ez dutela aldatzen, bai bide apoio bat, birde batek hanketatik agarratik azten azerin kolakutan, birde bat eusteko kirolarrun suabe, zeu zintzaz, zentza bai. Eta birde bat ere, argi eukitzi ikasketakin jarretxo dira da. Hor da, segun batzukan, estos nahi ikasi, estos nahi laneken, ez dakasun jarri, eta errezen ara, lagati. Eta hor niko suerten dixukina, familixi laguntzen zulako, gauzak egin bidi, nahi basu ez erritmo bat egin gogu, baina jarretxo dire. Eta eskerrak, nire lan bidi eta neuk dakatena, eskerrak horretxeik da. Kirola oso importanti da, baina nire gomen dixude, ikasten jarrentzen. Eta igual zaude ondarro egiten ez zinean, eta momentu bat aila zen, aldaketi berriz ezen dune, nahi izan zen dune, eta beste klub batean juteko aukeri sortu zen, eta txapela eta trajedaren tantiago gertu, nago zinean. Behen esan den bezala, DBH bat egin noan ere azken temporada ondarri egitaldia. Momentu hortan, Bizkaia, Euskadi, inkluso Espainia mailan bastante ondo nabien, eta ikusten nuen, progresio handixo bat eukiko nuala, beste talde baten. Eta, nik etxean jarraitzi behar esan esatu ere beste aukerekan, orduan urrien nakan taldea zen, Ibarra. Eta, niretzat ere horren beste kaldaketa baina izan zen, ze, entrenamentu kantidadia, kalidadia guztiz alde zen. Hemen garrantzia noten zango gauza batzu dion darrun, teknikaletik handixo lantzen gendun, junitzan Ibarrea, eta hemen 4 egun entrenatzetik, ara 6 egun entrenatzea, metro doblia, tripliez zatearen, eta, izan zen ere aldaketa handi bat. Baina, ez nuen ondorako nik ere, zaizkenean, pila lagun ezautu nuen, beste esperientzia bat izan zen, eta, han amaitxu nuen ere irketa ibilbidea, emezortz urtekin, así que honitzen, urtetxo batzuk honitzen bertan. Eta, hone, kuriosidadez, barai, horrek jarraitzen da bena, igeritzen, internazioaren modu babil, eta igeritzen etxen da bena, baina aguna neukan piztik aldute, egunan xo hori urtin jarraitzen dira etxen aguna. Piztina txikixin. Nure zebe txikixaz. Nik 20 urteaz lagareban nahi jo, igeixe etxi guizdatzat, eta hoxe izati nire bizitzako erdiguni 20 urteaz lagareban. Gero Gasteizen ikasi eman, Gasteizeko talde baten unikin hasi ditxan internaten, eta orduan nausixak hile batzutan etxen. Hor beste pare bat urtin, nukin eman jarraipen bat. Baina gero ez dut, ez da urtin lehen bidar, hortxe mailan da, Igor. Egixe da, gero amatasunaz, eta nire jarduera fiziko maili be, bajain dela. Maili aldi dotasuna, intensidadik horretuk ez, eta hon, nire zebe txikixen daia eskatu duen ezazten, hon hasina berriro errekuperaten neure gexen bat bizikleta, Igor. Bueno, nik aipame bat etxearen anekdota morun kontatearen, neure ondala urte batzuk, Alicia ikusten dut hor, Alicia gogoratuko gara ikastolatik etorren etxean instituture, guk ikastolan kirola etxen genuen atletismo, eta hondikan kiroldegirik ez eguan. Eta institutura etorren etxanin, institutuko zazaini izan kiroldegixe, eta beti gero nire afizinoi etxetik haitxe izan da egiteko amorratu, eta lehen amenezoan ingurun edizienek, eta bergara nagoan, eta bergara jutezan gure etxe, azte bukaeretan, ibe etxe.
ni beraz, juten nintzen, eta ondarroan hasi zanin, hemen kirolde gixek izini, antxe hasi nintzen juten igeile. Eta kasualidadek, Elena, eguan bertan monitore entrenatzaile modure, eta berak ikusten nintzen egunero juten, ondo eman kontixu, goberik ez dut egizekule kursilo bat igerizan. Inok ez duzta erakutzi, atxai begire ikasten eman, eta ondo eman kontixu, da Elena izan ez da nahi zen jeba. Eta agarra nintzen bat da, etorri, zeixen da gazute Igor zera Rodríguez. Urrongo jundu izan ez ez da, behar korpunta zaitxute ikastaro batea. Eta junde egin. Bai, zo junde egin. Eta zen, izan gaur egun sokorrismoko titulazioa atateko, asiatan eman, handik, Elena zartu eman amiztadik, hasi ginen geisha zarkontzen, da eta titulu horakut, eta titulu monitoretzakut, eta titulu internadorit, azken baten, kasualidadi, hemen dixek jaten amatxu. Hoxe, kontatearen anekdota module. Eta salto eginaz, gabiz berbetan igerileku. Baina, klaro, horra horrein itxoso handixe badakau, itxoso handixe beste gozo bata. Zer desberdintasun, bisok egitzue igerixan itxosun bebai, izinan bebai, zer gaitazue horrizatuko. Basiko nahi zairia mazlaitu da. Neria gehixo bat piztini izan da, nik inditxu trabezisa, baina trabezisa egin ditut, erdi obligaute zaren dana, ini behar noan, da ini behar noan. Nik artet parte ondarroko trabezisetan, Getaria Zaraf, eta poko maz. Horretxeta jode nintzen, gehixen bat infantil mailan parte hartu dut, gero ja oain ez dut asko guztoko itxasua ordua, oain nik itxeten amintzate piztina nitxet, eta trabezia gaur gehatzeia, nire rekuerduan, nire rekuerduan, eta ondo ibiltzen nintzen, bakarrikan, batzuk ukitze zuen hemen, kesi arrainak, tiburoiak, zagartuko esatemen, gero golpiak, guztiz ez berdina da, eta nik aukeran naixo piztinia. Nik piztinite itxosua zartu aurretik, Igorrek anekdota modu kontasuna. Nik uste oso importante, dizeratuko ja beste urte batzukin, atzeratzen hori, nik uste oso garrantzitsu dire, gure bizitzan gertaten asko zen pertsonak. Horrek anekdotak, gero bizitza bat emozku, ez Igor? Bai, benetan ba. Eta zuri lanbide morun, eta hemen kirol baten sartzi, tola zautzezun pertsonak, eta horrek edut ezatxun ikasketak etxea, eta zain horrek anekdotak, norrean bizitzik. Eziketan, Bai. Eta itxosut piztini, niri itxosu gustatzen azta asko nasa do bainateko itxosu piztini baino. Baina neu behi gaietxeko nasa do piztini. Nik ez arrainai edo ez, baina gehilaso bazen okal distantzi luzin. Getaxati zarautza igasan, nik etxena behizak itxi eta iga edateko. Eta pentsatzen dut horretxatxi gaiatek itxarela nina. Eta trabezizetan buxiei guelti moti ondiokan arrari itxazta. Sokia, beiko berretasune, buxi mobilu zeure gaina, mesedez, amaitzia. Neu poizia recuerduak. Horratxe gozadire disfruten txesu, horre bilurrein aurre txetzazu, eta aiat ezazetin plaire, listo. Baina, bueno, bera enkantuak, itxosun, delirio nibili motesta Igor eta juten dizenin talde, zegoen buxa, kolorineakin. Ikusten dut dakazuela, ez zuzela lehiatzea. Zuze ondo bazatea, zuze zegoen buru zaintzea, talde batea, zigasa, eta hori lortzi bizitzan, ez? Kirol lasolan disfrutati, azkari noixen lortu bidu, nauzitzen duzela. Oain, azken esan dezuna. Ez hori, nik uste igerilari asko paso zakula, horren beste, batez ere, horren beste kaina eta hartu dugu, gaur egun, niko antxe internatzaia hasi nahien arte, igerixan guztiz baztertuta. Eta antxe gure ikusitza, zen egera pixkari igerixan horiana. Baina, nik beura izan dixo, hartu bioela,
kirolak deskonektatzeko, ondo pasatzeko, azkenean guri hain zan, entrenamendu eta metroak sartu. Eta faiatzen zen duen egun baten eta ez? Bakoitzek bere lekua ematen ikastia oso importantea da. Igual lehen aipatu duguna, igeritaldi sortu zen, internatzaileek hasiera baten etorri zindako esperimentu modure abertze urteten daren hemen, honek zelan etxen da benik esan, da emun zen, suertez, maila oso altu lagazan listoi. Gero aldaketa bat etorri zen, internatzaile barrixak etorri zin, eta internatzaile barri horrek, lehen listoi goixan egonetik, eurantzako bezan exigentzixi, listoi horrei eusti. Eta gero beste alde batetik, gurasupe exigentzi hori maili eskatu etxen ben internatzaileek. Orduan, gozan horretorri zin entrenadore bat etorri zen Mario Zaitzai izan da garen, Xabi ez egu zen. Eta oso entrenatzaile hona zen, baina oso gogorra zen. Eta horren zen maila bat, igerilaxek askok ibarrak izan da bena ez. Ezan disfrutati, ezan sufritzi. Hain zan exigentzi maila handixe, askorek lagadenela igeri etxean. Eta, haxe galdu ez. Guk suertio giro eta guztai zen askonetik, juten gara etxuzan. Gore buxa naranjak hartut, atzoaritzea ez dukan itxan eskilantxarri jarin. Hemen zuek alamedan milatzen zen lagunakin. Baleko misturrein. Eskilantxarri jarin, anu igaixan da, hemen atoraten bat, urotzen dut eta haritz. Zer haritz eta ondarroren du, poleko morrurea, bani zaturrania eta gero. Eta, jarraipena emonaz itxosu eta pizini, bai bakoitzak, jakin duzuek, dakitxoa modure, lau estilo daz igeriketako, korroleko estilo libre, bizkar, bular eta tximeleta. Horbe, bakoitzak beran espezializazio edo zuek zer zinen estilo batekuk, kompletuk, io hartzu bizkate kompletia, aduna zuke bi estiloz dukazun, tximeleta eta korrol, zer mazan hori? Nik danetatekan etxen noan, lau estiluak, eta ondarno eginen, bitxu entrenatzen egunez, proba motzak. Berrota marreun, da garren tope. Eta danetatekan etxen noan. Gero bai ibarrean pasan nintzanean, hor geixo zentran nintzen bakarrikan estiluetako proban. Baina, boladako ukitzen itxun, igual bizkar erretzen nintzen, ez nahi guztien denbora ibajatzen nanikan, zen amenga, kambia gular. Eta, ere bai aukera hori nakan, danak ematezatela más o menos ondo, eta aldatzen joten nintzen, baina bai. Danetatikan itxenuan eta dana gustatzen zaten. Igual bat esango baseazun, bizkar estilu esango dizuen gehiago gustatzen zatela, baina orokorrean estiluak itxen disfrutatzen nuen. Nik Igorrek esan da, krol tximeleta eta bestik zein duen ikasi dute Igor. Nik krol eta tximeleta etxenan, da gizien bat krol. Gaztetxo banitxanin, laurak, gero krol da tximeleta, baina hori bai luzeako. Nik ez daka fibra rapidek, zuntza askarrak ez da ez nire gortutzin. Zer, orduan krolen 800 metro txenean, da xezan eure izarra, eta tximeletan be berreuni, horreto. Tiluzen, hori nean arrankateko, eta gero behin arrankatako mazea egitezei, hori bai. Eta nintzat adibidez, 800 krolen, 800 libres, esaten da, 800 askin, lortu nean behatzen minututatik bajati, berrogeita marko piztina. Orduan hoxe da nire altxortxu, Igor. Ez nahi, ontxe markak eta preguntat ez da zure eta behin eta ez zuet ez da hiela. Zari guaten preguntatzen hau da, eta bigarren da. Zu zemate ikasle, berra honi zemate txasen duen. Ostras, ez da hi, benetan, bitxibra bera, baina ez da hi. Eta 800 krolen, beratzen minutuko hori garrera famosu hori apurtzi, gaur egunina, goi mailan askorek etxen da bela. Aixera nire gauzatxo. Eta lehen ezazun module bat egiteko gustatzen itxuzan egin etxi, arrain handixak eta txikisak bilura modetzen lako.
Eta besti sartzen da uretan, sartzen zen, honez sartzen da, sartzen zen itxosun, eta Diego Gantzi, eta junde. Eta hain jute zen askoze, hor jakingo zue, da proba bat da, Getaritik Zarautzera egiten dela, 50 urte urtin egin dabe, eta 84an eta 85an Getaria Zarautze karrera hori nesketan aduna izan zen txapeldune. Eta 88 urte bi horretan, 85. urte izan zen azkana Getariko portutik urteten dago eta Zarautzera juten da. Eta hona amaitzen da Hondartzan. Eta lehen amaitzen zen harinagoa portu txikixin, begon izango hori 100 metro gitxia, 100 metro gitxia izango hori distantziz, antxe barrun amaitzen zen. Gero, 86 txik aurrera zizin Hondartza amaitzen. 84an adunak irabazi ban, 85an adunak irabazi ban, eta gainera rekorra epini ban, 32 minutute oso denbora segundo gitxi. Eta gaur egun, esateko morun da, rekord hori berana da. Amatxu izan, Hore, antxe amatxu izan, karreri handik aurrera Hondartzan amaitzen denetik, aduna gehiatu zen munduko rekorre horreaz. Eta 2008an berriro irabazi ban Hondartzan amaitzen zena, eta gaur hemen ez da, baina beste emakume bat, Edurne Arrizabalaga, Hondarro egiretaldi nebilitxatu, oso egilari potenti eta marka honak lortutaku, harek irabazi ban, beste 88an. Iogarrek ez da, luzeekin da, motzetan bai. Nik ez da bezala infantil kategorixan noan trabezizak, Getaria Zarautzin noan justo. Uste zuk amaitxu zen portutik hasi, muxa batera joan eta Hondartza, infantil mota. Eta inuan, irabazi nuan, superposik, eta jatzen nahi da, eta deskalifikauta. Ez nualako zenbakisa, bagizio trabezixetan ipintzen dela numerua. Numerua abizu, momentu hortan, jendeak jiji jaja, azuzaten numero ipintzea eta deskalifikauta. Baiak ezatu estatzen da, esperientziak bai, holako txeak da, así que hortxe amatxuzan ere trabezian etapia. Eta gero pizzinak emaitzakin jarraituz, eta zegoen maili ikusteko nabarte izan zen. Azken baten etxezun resultauk emoten daue zera. Ioar, ni akordatena, telebiztanean azkeneko, gabonetan etxen da, trofeo ordizin egoten da, trofeo igerilaritxan trofeo bat, eta gazte zinean zu, eta ara etorten di, olimpiadetan ebilitxako jenti. Olimpiadak izaten di agostun, munduko txapelketak izaten di agostun, eta gabonetan etxen da txapelketa hori, eta txapelketa horretan juten di, olimpiadetan ebilitxako jenti, mundu mailako jenti, eta Ioar zu da mantartin atxe. Bai, oso fama asko daka txapelketa horrek, itxen da, urte baten Donostin da hurrengoan ordizian ez baina gaizki, txandakatzen joten da. Eta bai, etortzea, maila altua daken igerilariak. Eta, goizetan horre ibiltzen, goizetan izaten dira klasifikatu isek, eta, lortu izan dute finaltxo batea. Hor, denbora eskazenak egin eskinako kalea, baina lortu izan dut bintzat, hortxena agertzia eta esperientzia politxo. Esperientzia oso politxo. Eta gogoratzen da, 88an, Hondarroko trabezizio dena usta egin, han nioa zen, eta batek telefonutik deitxuan, altagozetik esan ben. Ontsa egazku azken barrixe, eta aduna badiolak Nottinghamen Inglaterran txapelketi urririk izutan 5 kilometroku, eta mundu mailan, laugarren amatxuan. Aurretik Sevillan jokatute eguan, urririk 5 kilometroko karrerak, bigarren enge.
Eta zezan gorot. Urte politxak izan ziren, eta gauza batea dedikateza zenin gorputz eta bihotz, horretxeko nahitzak bilatzen di. Momento ederrak izan zen. Hor pare bat urtin aprobagendun hori distantzia luzeko, 5 kilometro, eta Sevillan hor 15 egin du gerandik egun direla bai. Eta nik maitzak eta marketan berberan baik, Gustavo Estarezati, nik adibidez 5 eta 15 kilometro, 5 keitxuaz bexa, 15 behin egin eman, eta kexa ez. Nik hor ja disfrutik atun eman, Igor. Nik gozamena galdu eman. Nik trabesi bat etxigetaria zerautz disfrutaten eman, baina ja 5 kilometro gunez, eta 15 zanetzen, hau ez da niri. 8 honeaz disfrutatzen dut, eta distantzia luzia batzu disfrutaten dabe, baina nik ez. Orduan, pentsaten dut, emaitz guztien gainetik, kirolaz disfrutan dirola. Dori bide izparu gozatzen, perritela. Galdu etxen da, helburu zein da galdu etxen da zetakona, eta orduan, goi errendimendu zazenin ez da erraza, entrenan birde, baina presa hori etxeko, baina gozatzen bado. Gozamena galtzen bara kirolin eta espada disfruteik ez da merezi. Googlena ondaron ezaten gindu mega, guazen plaire, zela guazen txalupak, eta zelan alo mutil igerixan, eta zuk ez dakizu alo mutil egiten, alo neska. Alo mutil eta alo neska, eta bere iztasune be, orduan zazun be, emakumin eta mutilan neskan eta mutilan arteko bere iztasune igaxan etxeko beran, haneguan hori be. Eta gaur egun alo neska igaxan etxi de, bular igaxan etxi. Eta zuek ikusi zeuen karreran edo ibilbidine mutilan arteko, neskan arteko desberdintasunik zentiu zue, barai batera internaten dana, internamentu da neska eta mutil, txapelketa, ez da asko ongo hori zen, txapelketa mistuk mundu mailan olimpiadetan beretxen da igeriketan, neskak eta mutilak naztata. Ez da beste kirolik egon goran, seguramente ongo da, nahi ez gakin txasunin neberretan, montxetorri gaztelako, baina. Olimpiadetan egitetan relevo mistu, ja urtetxo batzuk sortu dabe, eta bi neskak eta bi mutilek eratzen dabe parte. Igaixetak errena hona da, batea etxen dola, batea entrenaten dugu, batea lehiatzen dugu, ez da ez kirol ospetsu, igaxe oso zaune da, baina oso pertso, igerilari gitxi dabe igaxe denan profesional. Orduan sarisa, rekonozimientu, txapelketa guk beti ukidu bardinak. Eta guk zorionez igerilari morunik, inoiz ez dut eduki hori ezberdintasunen eski isatea gara. Baina nik esatu dugu hezkuntza eta kirol fakultatean etxen du biarrat, ikasketak hortxe egin eman eta jarraitzen dugu kirol mundun erakunde ezberdinekin, klukakin, udaletxekin, lanin eta biarren. Eta nik hor, teknikari modun edo kiroleko profesional modun edo, horrela bideo isi dala, edo esan, leko batzutan, ondiokan, atetik kirol ingurun iritzi emotea guzenin, edo kirol ingurun aholkuntaritza bat etxe guzenin, ez da bardine emakumizatu edo gizona sartu. Eremu batzutan, kirol batzutan, ondiokan, daz zain gizonezko bat zartzi eta gizonezko batek ezati euren errendimendu, zelan hobetu. Edo errendimendu da soztoko gisa. Osasun arlun eta bat eratuteraz. Baina ondiokan kirol errendimendu arlo batzutan, nasa du gizonezko zartzen bada atetik esateko zarren bidogu. Da, nire pixatea. Bueno, ni nahi noan komentagoa, niretzat igeriketan momentu gogorrean jarraitzeko apoio bat bai izan dela jendia, baina azkenean zakagun dirua, ez? Neska mutil hori beste kiroletan futbolian neska entrenatu beura, eta mutilak entrenatu beha aparte. Eta igeriketan hori nik pilo bat eskertu izan dut, azkenean aukera hori eukitzean neska mutil lanak batea gainera edadiago zen, orduan.
hori oso importante izan da niretzat. Eta gero, asko ez una berezitasunika nik ere, berezketa ikan ez dut ikusi, ni emakume izatiaren. Igual bai entzun dutela, noizian behin, eske neskan, Bizkaikota juteko, Euskadikota juteko, Espainiata juteko, hor minima batzu doz, denbora minimo bat eskatzen dago. Eta igual bai komentaixon bat, eske zuen minimak errezoia, ez? Neskak errezoak ez bezartzeko. Bueno, beti bat ematorako komentaixo bitxetxunak, bakigu zeba minimak desberdina dian bat zintzaren ez diantzat, baina bestela ez dut ikusi bereiz eta hori. Eta honeaz, arduaz gero pasako eskatek teknologi aldea, baina nintxiaz amaitzeko lehena zen ikasketak eta kirola edo beste gauza batzuk. Gaur eguni kirola eta heziketi ez da ikusten bisake bide batetik espaduz bisake horrengako garrantzi berdina antzegu bide batean sartzen di, aduna zukorre bat dut izan da. Asko luzatu baita, ez? Bai. Hauxe eguneroko eta para, ez? Bestela. A ver, nik esan dugu ez dugu lehuki birprizoik kirolarlun gauzak harin etxeko. Ikusten dugu ikerketak esatezu, gero eta harina nahi dugu ikasen hasi, gero eta harina nahi dugu saskibalin hasi. Bueno, kirol izenak emotara ez ozik intxaren, ez? Dore kirol horrek dakau tendentzixi goxaua azteko, bai? Eta ez da prizaik. Unik izan dira, solastu bidou, jarduera fizikoaz kirolaz disfruta enbir dugu, eta gero nahi bado eta gaitxasuna badakau, eta errendimenduko bidi hartzeko aukeri bakau, nik esatzu ez neuk ez nabela aldatuko, baina prizi euki daik, ez? Prozesu guzti askartu, lehen behatzen dutea, 8, 7, 6, 5, bosteako ja, saskibaloi aukeratu dizu eta saskibaloen bizitza guztiako. Ez dakau prizaik. Gainera ikerketak emaitzak esatezu, gazti-gazenik, egin denetarik, aproba, disfruta, eta nausitzen duzela, amairu urteaz, jungoaz, bidi zehazten hartzen, eta zehatxik ez, aukeratzen zer honen. Baina lentzateleatxe hori, zain du, disfruta, egin jarduera nitzak, eta gero jungoa aukeratzen gehorekin gara. Edo ez, eta denetari jarraitxu etxen da, Jo galdera bat, zein izan da momentoik errezena eta zein gatxena zeuen ibilbide profesionala. Niri kostatxizat errezena zein izan da izatea. Bueno, gaitzena, kinaziko nahi. Gaitzena niretzat izan da, emaitzak ezatenian atatzen, ez? Horren beste enterna, horren beste ordu sartu hastian, eta ikusi eta emaitzak ez dutera hobetzen, hori niretzat frustrante izan zen. Hasi izaten burua faiatzen, eta nik esango nan hor ez dankabin nintzala. Ez, hasieran atatzen nintzen, ondarruna ginen atatzen nintzen bihur gabe, por todas. Eta gero ibaren ez da gizartu esaten kantzatzeko bihur hori konpetitzen astu zaten, totalmente. Eta aiatzen nintzen kompetizioetan arbixoa jaten ziaten, eta emaitzak, eta berez, obio izan behar zian teorixoan, tripli entrenatzen, baina izan atatzen. Eta hori, lehen zain zuten jarraitxu nuen, nakan ingurua itxio zer ez dela, ez nuen aurra jarraitxuko. Eta errezena, esango nizun, alrebez, onduen noien momentutan, ez? Orduan, azkenean, ikustasunean emaitzak ondatazatzula eta horiana, entrenatzea gogoixokin zuaz, gauzanak politxi dutzatzu, eta horixe. Nik gatxena, bai horren zer ikusi xerak, buruk faiaten larenin, horixe da momento txarrena. Batzutan fizikamente bezala ondo egon izan, hori onartu bide, baina nik bat, karizea jo ginean bat, bakak gogun. Jo ginean Espainiako txapelketeta,
eta entrenamentuko oso ona zin, denborako oso ondo, orduan espektatibak asko altza zin, eta ian etxan deinoan desastre bat. Desastre bat, natxe bezereik edain. Eta faiagoan buruk. Zatxi, nerviosa zabazen ez. Baina bilurra sartzen dit, presiñoi asko dakazu, bakizu erantzun badakazu lehen, eta eine bat beretan, natxe be, ez leike alako gendik urtete zu piztinatik, eta da duzu 6 hilabete guretan goiz atzalde, ostras, dago? Gorra, buru indar asko dakar, eta beti ezin du kontrola, eta ikasitzen da bai kontrola, eta ikasitzen da presiñoi eduten, baina horrek hoize da momentu horrena. Momentu errezena ez da, baina momentu politxenak kanpune bai, baina ondarro giritaldi geure bi urte gora berako neskauntiak Jone, Euskarra, Esti, Arangulu, tapillo bat Cristian Asa, Gutierrez, horretxetik momentu errazena, politxenak, marabillosuenak. Eskerrik asko. Gero beste galdera bat, zer kontatzen ikusten duen gutxi gora bera gaztin? Edonan, guk entrenaten duen astelenetik zapature, eguazten goxak deskantzaten gendun, eta zapatu atzaldit edo meka. Osa, 10 saio azti. 10 saio azti, egunin 5 ordu terdi, holako bat. 14 urtetik gora, 14 urtetik gora. Eta, bai, horretxek. Nik Eibarren entrenatzen duan astelenetik zapatura, astean 6 egun eta 2 ordu, egunean 2 ordu. Gero ja, bai esan ala, onaxe arte, jarraitxuketik gaixa, baina ez nikoa kompetitzea berkazkinan horretxek itxen zian. Gaizki. Eta, ja, azken 2 urtetan, erabaki nuan 3 egun juti aztian. Etxena astelena eguazten eta baixakoa, eta 2 ordu jarraitzen nuan itxen, bestean entrenamentu berdina, baina deskantzu bat eman hori. Deskantzu bat, junde, ikusten da, atzeden hartze horrek, bai buruntzako, bai gorputzantzako, bai exigentzi maila horrentzako, ezinbesteko garrantzitsua da garela. Atzedena, loa, ez gazartuko janarixaz eta beste denpori jungo askulako. Baina bai, atzedena igual garrantzitsua egon. Buruntzako, gorputzantzako. Bai, zuek 14 urte dakazu ez, edo 14, ez? Batzuk 14 eta beste batzuk 14 edukiko zu, eta hon pasazazeia ikerketetan eta unitartetik, baina nerabe tartea, adin tarte horreko pasazaze. Eta hor gutxienez 8 ordu dizuela lo, zaten da, eta 10 da zuela hobeto. Niri gutxieneko 8 zuen adinaz ez dozak konbentziute. Nik gutxienez esan dutzuke 9 ordu lo etxeko. Eta 9 ordu horrek zaintzeko. Horreaz, zerret dakar eragine, bebai, gaur egun dagoen pantailak, zeuek eta neuke bai, bakarrik zeuei izatea. Dakau mobile eta mobilean dakau bizitza erdi, antxe. Eta sartzen gauian, edo behiratzea guz, gaueratu aurretik pasatzen dauz, minutuk, orduk. Oheratu aurretik pantailaz denpori pasatzen baro, luan kalidadi ez da ona. Loga, baina kalidadi ez da ona. Zuetariko batzuk, eta alkar ikusiko zen erungabe azelerometro bat asteadetik. Euran emaitzak euren imogo zago, zer ulertuko zuen euran emaitzak, baina ez dut zauzko ontako. Baina azelerometro horre, balixo dabe jakitzeko zemat ordu etxen dauen lo eta ze kalidadek uran. Orduan, argi ikusitxe da ez euran kasu, ikerketak. Pantaila orduki bai egunez, gabizenin asko, eta oheratu aurretik, dakaban bitxuki pantailak erabiltzeko mobile, tablet edo ordenagailuk,
luan kalidade gutxitu etxen dabe. Orduan urrengoko egune ez dugu azten maila berdinaz. Eta hon esan dozu, ez? Beti gaztia izatezu. Neu goian sartzen hazenin, neu hasinaz, goian sartzen hazenin, gustatzen azta gauza batzuk errepasati, mobilaz, baina gauza horien errepasuaz, enuzatzen amaitzen duten Instagramen, imaginazioike, danok. Aztena herriko eskolak institutu Kirol Elkartik behatzen, guztetzen gazta jakitxi ze pasatzen dan, eta gero amaitzen dut, Hollywooden edo, Instagramen. Neu egotan neu ezetxen duten. Eta ez gauna, ez dugu londo etxen da kalidadista bat egin. Eta zuek ezagutzen zuen kontrol parental hori ajustez aplikazioa izan ordu, nire buruai, ipinitzat, nire buru nule kontrolatea. Horrela, atxeita maiztotzen dugu mobilion kontrol parental etxeko neuri. Da orduan hasina neu etxen nire buruai. Eta sustatzena zema denpora pasatzen duten horreaz. Orduan, saiatu gara noko hori pixkat mugatzen geure osasunai laguntzeko. Eta pixkate salto inge, teknologisi, bizinak, zelakutiz, zelako aurrerapena aukire, traje de baño, antioju, mateixala, zer da hor mundu sartzen mazazea gaur egunin erosei YouTubeen, epintzen igerik eta montaia, montaje de piscinas, eta dakazu olako kamara rapidan egindako paseo bat, eta montatetzu berrokamarreko pizini ametxe institutuko patixun, astebetin, pizina olimpiku, 1 milioi bat litro urreaz, teknologisi du haidin. Eta zeuek jakitxeko datu batzuk egitxearen, pizina olimpiku gonek kanpo fuela mogure, edo beste edo zerretan mogure, beran zerren dut dibirau, 50 metro izan bidu olimpiku, metro biko sakoneri ukibirau, banderinak marka batetik bestera gombirdi, argitxasunan kalidadi eta botatzen daben zera konkretu izan birde, ez gitxia ez gexa, uran temperaturi, uran oxigenazioi, segun zelako tratamentu bakarren urak rekorrak etxeko balixo dago. Ezko balixo, tratamentu horredanak edaz super kontrolata. Lehena traje de bañuk, zin traje de bañuk zien algodon, eta tira milaz, gaur egun dakazu likra, poliester, ekarri jote pare bate traje de bañuk zeuek taktun ikusteko ze diferentzia garren. Aixizko boltza bat itxen gapoe, lautu itxen dabe deslizamentu, antiojuk jaztezuz eta barrun markatetzu zure ritmuk igeikuk zematekuk dizen, zetetzu, lentua izuz, harinazuz, baraz, antiojo batzu nik dakat 5 eurokuk, undan autobus urtien horretxek ipanenak nabil. Aguna, zuk ezatuko zuenek. Mate isala behadatuko zen, zuk ezatu zen horrek, baino... Antiojo izan duen azelan duzen, ja egizte gazta igor, lomaz. Unek ez dut ezango. Guk osoikuk ez, gure zazen osoikuk urteben, baina osoikuk gortuz guztiko. Traji, baina traje de baino urteben, eta oso harin debekatu ben flotazioen gexik laguntzen berago. Orduan guk erabili izan duzen traje de baino ziren belaun gora arte, edo hemen tirante estuki, bai, gaur koi lortzen olako traje de baino. Baina nik esatzen morun beste belaunaldi batekuna. Igorrek eta Joarrek ekarri dabe, euran baino jantzixak, eta horrek luzi hauak dizenak eta Joarren abe luzide, horretik onartutela zen baino jantzixak, eta deslizamendu, flotabilidadin ezin dabe lagundu traje de baino. Baina deslizamendu askartu edo oztopo gitxia hori gini bai, hori namen dakazu ez ikutzeko zelako baino jantzixak izan. Baino jantzi horrek, guk entrenatzen dugu hori. Igorrek esan duan agoiozko traje baino horrek sartzen zen nian uretak urdana absorbitzen. Eta horrekin, bai igual,
ura botatzen dizuenean da ikusten da zela hortantak eratzea. Orduan, jende asko ondu da, eta horrekin ze, denbora bajatzezu, hombre, maila altu baten zabizinean da, izatesimak eta hobetzen lagunduko izu, baina ez, hori da magia ez, batzuk pentsatzen hori finita 7 segundu gauko, ez, hori baina importantio beste gauza batzuk doz, da, Bai, eta kuriosidadez, zeuk jakitearren, traje de baño horrek di, norbera baino, claro, nik hori txikixo izatzeko, ajustateko gorputzin ondo, igual 10 minutu bitxuaz. Bere traje de baño ondo ajustateko. Hau traje de baño hau, eta haude erdixe. 10 minutu bitxuaz ondo ajustateko. Hortik eta goraku luzi dana, gaur egun goi mailan ibiltzen da bezenak profesionalak Michael Phelpsek ibiltzen traje de baño, 45 minutu bidau traje de baño jazteko. 45 minutu. Sartu, ajusta, ona arte sartu, lekuen, venga, tirante bat sartu, gero 45 minutu traje de baño jazteko. Gazetako eta gero milesima bat laguntzeko. Teknologisi horre gero ikustezu Formula 1 da, Formula 1 nahaten dabe eta aerodinamiku, ez da izelaku, bai da izelaku de traje de baño, ez, porque honek denbora asko zera etxen dut, kendu, eta ostia behuelten jo atzera. Legi gorantxik imitxen da federazionik eta hoxe da. Eta bueno, hortixek izango litzake izkate ez dut betzaten iziegiatu asko nik honelik berroa etxeko. Igual entrenamiento desberdintasuna da zela, luzeako entrenamentu, veloziadeko entrenamentu lantzi, niak sartuko, baina zuek jakin daizuen. Eta batek zeo zer niko baluk esan, ero galderak egin ero zeo zer eta zaudet zeo zer bat eskoia eskaneko berbide izateko, hortxe jongo gineak eta... Galdera batak, zuentako zer da importantia tekniki, gero jarra eukitxi? Nik esango zut, nik dana izatetzet. Igai itxea guz, kompetizioa daka, zer birde, tekniki eta indarra. Tekniki eta indarra. Urteten dut, indarri. Eta gaztara indarra. Zer gelitzen gazta? Zer da importantia? Hau sekulu ez da gaztako. Tekniki sekulu ez da gaztaten. Adrebez, beti da margenera bazteko. Beti. Indarra gazta etxen da. Beti. Zeintzuk ibili bidi, bixak, baina jakinde. Zer da importantia? Bixak importantik, baina jakindi dela da emitxen. Indarra gazta etxen da, beti. Tekniki irabazi, beti. Bai, nire guztiz adoz, teknika hon bat hasieratik ikastia oso garrantzitsua. Gero, ni honek izartu nintzen aurreko urtean da, teknika, barnera utadaken teknika eskasak aldatzia, zerotikan ikastia baino asko zer esaioa. Eta pixei eman teixo garrantzia, baina txikixo hauetan batez ere geixo teknika. Ados. Beste galdera bat, nire arazoan eukitzen normalin, kirol bakarra zentratia, ez? Gauza desberdin asko nahi dute. Zuek zehatzik aukiatzen bakarrik igase eta gorratxe askotik amaiera arte egunero ordu asko entrenatzen da. Aritz, ez da kasu arazoik, Arazo ez da kirol bat aukeratzen. Oso zorionek usaz, ezin baso aukeratu bat, seinali asko gustatzen datzen, Ez da arazo bat. Ez aukeratu, ez da kasu zertan. Nik igasek, gure sasoin zuek aukerare zeukizuek kirol ezberdin eta aiateko. Gure sasoin kirol baten azte zeinan, da bideratu hauak eguazen hoxe etxea. Claro, ero guztan bideo bai, baina
nik ezagun entzukena esazu, nire erazure, kirolak, nik ez dut usten arazo irakasunik, segi disfrutaten danaz. Eta bat negazo aukeratu dut, atzatik doar, segi postazun emoten zune. Pero nik hori nana, nik atletismo ondarna bidenean, itxeroan igerisan eta atletismo. Baina gero, ibarra argumentzanean, bi ordu entrena beharran egunean igerisan, ja ez zian ematen atletismo entrenatzeko. Azkenean horren beste ordu sartu behar baso kirol baten, niri horrekin zian atletismo lagatzen. Nik etxen dut igaixan eta mediko bizituten ebiltzena. Igaixan sartzen nazenean, klaro, hainde kirol bat sartzezaz, da zeure munduaz, buru sartzezunen uretan barron, zeure munduzaz, eta zeure pentsamentu, eta zeure arnazketi, eta zeure barron, eta, klaro, horren kontri, nire juten azten nire bizikletia, txoisak entzun duten nire txirri, baruko igual, txirri, eskape hori bilatzen. Eta beste bat, imaginan igarreko entzun da demoren beste kirol batzuk eta proba zuela, esatu zuela beste kirol batzuk, eta zuek ze bentaja, pentsa zuela karrela igaxak beste kirolakin konparata baixaraikena gorpuzuztik antezule, ero bakarkak kirola danez, mentalmente gogorra batzuzela, ero izan, ze pentsa zuela karrela bentaji. Igaxak lezinoi aldetik dakarrena da ondo, dakarrena benen alde da asko bizuri gai lesionateko. Oso ordo asko sartu biri, sorbaldak eta besaurrik geixen nintzen dizenak, igai horretxea setzen dara. Baina ordo asko sartu biri, igaxak eragin de lesionateko. Beste gauza bakoitza beren ahultasun eta gaudela. Igaxak goizak egona, ez dakarrela impacto, ez dakarrela lurran kontra edo ez dakarrela sosaren kontra impacto. Nik hoizik egonak igaxak dakarrela beren alde ona. Zer beste kiroletan, beste lesinoi batzuk harina gogozaten dabe. Nik beha osmatu dute ineten igerixan eta eukieten lesio bakarra izan da tendinitiza hemen zorbaldan. Eta bestela ez dut eukiak ez atletismoa bidenean, adoktoreko minaukitzen nuan, tiroi bat, ez dakize, baina igerixan beha osmatu dute ineten da hori makarekan eukiet. Nik kuriosea moduz esatearen, dupe ez dut eukie zorbaldak izan dut igual pikata esaten dana zorbaldetako igeiko besun eraginez, baina masaji hartzea dutena adibidez, eta hile bitxi behin edo dalako masaji hartzea. Noke pinitxea garelako nore buruai. Eta masajizik ez adezta jo, eske pasada digarten da ze kiroletatik zato zen. Beste erose futboleku, bizikletakuk edo korrikan da bine jente askun muskulaturi, muskulu, adunak esan da bena impactuko izan eran, karga etxen da, muskulu horrek fibrak apurtzen di, pelotak sortzen dau, ordu masajizik esku sartzen da benin, bai egartzen dau, hemen zer da, eta niri izatez da, eske zuri sartzen zut esku hemen, eta hain da muskulu garbi, eskuru hemen sartut, haune kokotea arte libre, pasu garri libre, ez da impactoko, beramentaji hoxe. Lego nunca saltesan nik, se komentazu bi entzun dieta uste dut interesantirele gaztintzat. Instituto funtzionio de edukazioi, vale? Eta gauza bi esan din ez date importantean idei atateko. Gudak hau hizkuntzan arazo bat, munduko hizkuntza guztitxan da, eta da, gauza bi desbardina isen bardina motik. Hori pasan da eunaz, eunera gaban kontrasu, baina eune bera otala bordu. Da kirolaz pasan da bardin. Kirol isen bardinak nazaten di gauza bi desbardinak izenak, da hemen horretxatxe berbain jaue. Gauza bata kirola de base, ondoi horteko gimnasio etxeko hori, eta besta asunto desbardinak kompetizioi. Eta importante distingiute zeuen edadiaz dizelako gauza bi desbardinak. Por ejemplo, beti esan da el deporte salud. Hori el deporte, kompetizioi ez, kompetizioi urtez ege baldata. Honek suabi hartura haue, baina beste guzti, futbolistak eta denataz, destrozata. Eta biharrena esaten dana beti, lo importante es participar, hori ere kirolit, ez da kompetizioi. Kompetizio importantik bakarrik emaitzak. Eta sartzen maza kompetizioi koeti morun, amatxuzeke lauzpea. Balixoten dauna ondo,
baina ez dozuena balizoten kompetizioa dago kontinuki kirola aprobetxazeikela topin, zeuen honeako, disfruta, forma, hobeto egon, etc. Vale? Listo. Horno bitxoko. Bueno, ni bakarrik eskerratzen, hiru islariari eta adi osaren guztiari eta nola, antolatzaileari nola. Hale, jardunaldi honetan posible jardunaldi honetan.